Javier Navaskuez izango dugu, Alianza Itinerariotik, beraien arazoak eta beraien egoera izango dugu. Tarte horretan, Amerikarretatik eta Arduraetatik egongo dira gontzako tailerrak eta jolasak, eta horretatiketan izango da adierazpenaren irakurketa. Gure irakurketa, Amerikarrea, honetan, nola kokatzen dira. Ordu bietan, herri bazkari bat izango da, eta horrekin eguna ospatuko. Ohar bezala, Zubieta txikia da, Zubieta oso txikia da, eta izkatzen da jendea oinez, edo beste zera publikotik edo esporte publikoa erabiltzea bertara egin. Horretaz aparte, komentatu nahi dugu, zein da gaurko egoera erraustegiaren aurrean, eta esan behar dugu, obrak bigarren aldiz, astera bazera, 2011ko udaberrian hasi zituzten, eta egin ziren. Bigarren obra nazioa, ez dut ikusten, bukaera bat bazera, eta bukaera bat egitzeko bukatzen. Milaka gipuzkoarrok esaten diogu ezetz errausketari, txarra dela osasunarentzako, ingurumenarentzako eta ekonomiarentzako, baita enplatuarentzako. Ez gaitu ez entzun nahi, Gipuzkoako agintariek ez dute ikusi nahi gertatzen ari dena. Ze gaur egun Gipuzkoak 2011 bezala demostratu badaudela alternatiba, badaudela beste bide batzuk hondakin kudeatzeko, askoz merkeagoa eta enplegu gehiago sortzen dutena, eta garbiagoa. Agintariek tematu dira zerbitzu publikoen kontrata pribatuen milioika diru ematea, milioika euro. Zorra batean sartuko dituzte 35 urterako 1000 milioiko aurrekontu bat daukana, ez guapa, ez ditugu hartu behar, oraindik ere horiek pagatzen ari gehan. Eta iruditzen zaigu informazioa eskutatzen ari behar. Ez dira gauzak garbi adierazten, ez ditugu kontratuak ikusteko aukera izan, ez dago egun ze baldintzetan dago ezaren hori sinatuta. Guk eskatzen diogu, herritarrei eskatzen diogu, ez etxitzeko, ez onartzeko erraustegi kriminala, eta erabideak eta profesionalei eskatzen dizuegu, mesedez egia kontatzeko. Egia errausketaz eta hondarrinen kudeaketaz. Zabaldu informazioa eta eztabaidarako gune zabalak eta libreak dira. Ikusi hemen dakargun irudikatuta zenbat zabor errafus sortzen duen usurbildak batek eta zenbat sortzen duen Donostiako herritar batek. Zein eskubide daukagu gaizki egiteko ondo egin daitekena? Zein eskubide daukagu gure zakarteriagatik auzoa kutsatu eta hondatzeko? Kutsatzeko eskubiderik ez dauka inor, ez ondoko tabakoarekin, ez Afrikako herritarra gure gozoiak bialduz, eta ez Donostiarrek Zubietako jendeak galdekuz. Injustizia, zinez